ba, panorama oso emea da. Nei gala irutzen zait, momentu hontan, ez? Ze plazetan, hasten zehabeslari dauden plazetan, Izaro, Idoia, Olatz, ez? Eta antzokia beteta. Irutzen zait oso loraldi politia bizitzen nahi gala azkenek urtetan, irutzen zait ederra eta oso unkigarria, ez? Ikusten nahi gana. Nola hartzen nahi den emakumea beria dana, bere lekua. Orain askoz gehiago dago holtza gainean, baina egia da kosta egin dela emakumeak holtza gainean egotea. Eta gero egia da musika hitz egiterakoan da, literaturan ere gertatzen da, baina musikan bereziki musika mota era, eta musika estiloari begiratzea oso garrantzitsua da. Ez da gauza bera kantautore izatea, heavy talde bat izatea, folk talde bat izatea, rap talde bat, ez da gauza bera. Eta horietako bakoitzean generoak oso modu ezberdinean funtzionatzen du. Ustete, bueno, ba, estilo batzuetan ba, launa handia indala, baina ziurrenik estilotik estilora badaudela aldeak, ez adibidez, Labasuk, ez, askotan esaten du, hip-hoparen esena horrek edo giro horrek, gauzak asko zaitu dizkiola, ez, eta oso komplikatua izan dela, ez, horre emakume gisa aurkeztea. Ba, orain popak indar gehiago du, eta poparen bitartez, edo popari loturiko beste zirkuito batzuen bitartez, emakumeak lortu du momentu enten oi hartzun handiagoa musikan, bai? Baina, agian beste estilo batzuetan ez duen besteko sarbiderik, ez? Oain egia da, estilo guztetan ikuste ditugula gero eta emakume gehiago, ez? Baina egiten nahi zait pixkat, mantxua, nik espero dut, venga, atera. Ez da gauza bera, bakarrik kantuan aritzea, eta instrumentoetan beste batzuk aritzea, eta taldea beste batek gestionatzea, edo zu izatea kantuak egiten duna, instrumentuak jotzen duna, abesten duna, ez? Eta gero, gauza bada, oholtzan zenbat emakume ikusten ditugun, eta gero da, emakume horietatik, ze posiziotan ari dira beraien taldeetan. Gaur egun ze gertatzen den, uste dut emakume musikari asko daudela, baina oso gutxi errepresentatuak oholtzetan, eta oso gutxi errepresentatuak aldizkarietan, kritiketan, diskoen salmentetan, eta bar. Orduan, emakume musikari asko egonda ere, horrek ez du esan nahi, asko jotzeuenik, oso ezagunak dianik, eta bar. Baina ala ere, oraindik kostatzen da, eta haiek esaten dute, instrumentu bat jotzen dut, edo taldean agian ni naiz kantuak eta musika egiten duna, baina gero teknikaria dator, eta taldeko gizonari galdetzen dio, ez? Orain ere, orain ere tokatu izan zaigu, ez? Bai, ba, gure gana zuzendu beharren zuzentzea gure teknikariarena, edo tokatu izan zaigu, baina ba, zesan goi duzu, ba? Zesan behar dio berari, ez du, hemen hau, baina bai, nik hori izarro gientzunion hori ekesoi la jefa, ez? Hori hondikan gertatzen da, hori da, hondikan zerbitzariak ekartzen duenean ura eta kaina bat, gu badakigu zein jarriko joan, ura eta zein jarriko joan kaina, ez? Gizonari zerbeza eta emakumeei ura, eta ez aldatu favorez. Eta teknikariakin niko ikusi dut. Emakume oso gutxi zeuden oholtza gainean, emakume oso gutxi ikuste genitun, baina emakume oso gutxi zeuden teknikari bezala, antolatzaile bezala, eta musikaren baitan, ez, edo kontzertu bat antolatzeko inguru mari guzti hortan, ez, ba, emakume oso gutxi ikusten genitun. Eta orduan, guke autu bat hartu genuen, zala, gure festival propioa itea eta sustatzea pixka bat hausnarketa hori. Ez dela bakarrik ikusten duguna holtzan, baizik eta idazleak idazten du, argitaratzen du, eta hor baditu bitartekari batzuk, ba, editorea eta bar. Eta hor gertatuko dira genero gatazkak, ez? Baina musikariak, ba, bertsolariak bezala, genero gatazkak dituela plazan agertzeagatik, gero sorkuntza egiteagatik, baina gero berekideekin, zauri da bertsolaritzen gertatzen dena, gehi gero antolakuntzaren horren atzean dagoen beste gizarreman guztiekin, ez? 19 urtekin edola hasi nintzen
kantari jaseko talde batean. Oso gogorra izan duzan, zazpi gizon zian, eta nik 19-20 urte nauzkan. Eta nik uste analisia pixkat indezake dela, momentuan ez nuen ikusten ze gertatzen izan horrez. Eta urteekin, irutze zait, bizitu nula talde bat oso misoginoa. Eta bakarren batek, aietako bakarren bati gaine egiten zuen oso azpimarratua. Bai mikrofonotik hartu, eta hau ez dut inoiz esan, baina grabatuta daude bideotan, zian nire irudia, nire jantzitegia, nire barruko arroparen inguruko txantxak zian. Eta bide batez lotzen zituen Bourbon Street edo New Orleansko prostitutak eta nire barruko erroparen arteko loturak egiteko gaitasuna zaukan publikoan aurrian, broma moduan, ze gertatzen da hor, gainentzeko gizonek, zuten inoiz moztu jarrera hori ez. Orduan, ni nintzen beti autodefentsa feministan, ateatzen zana mikrofonora, ez nire burua babestea, ni seguru neho, ni nor naizen eta norrez naizen, baina irutze zitzaidan, emakumearen irudia osotasun batean nigan bestela sentitzen nun, ardura hori sentitzen nun, ez? Ordan, claro, emakume batek hor parte hartzen badu, da egin behar dio, lehenengo bere plazaratze horri, gatazka horri aurregin, ondoren kideekiko horri aurregin, da ondoren kide hoien atzeko antolakuntza horri, ez? Orduan, bueno, ba, nik uste hor badagoela ausardia bat eta ariketa bat, ba, musika gintzan edo bertso gintzan edo oholtzaren eremu hortan, edo antzerki gintzan, oholtzaren eremu hortan ari diren emakumeengan, ba, hainbat genero gatazka, hainbat geruzatan gainditu behar dutelako. Gizonezkoen azten mundu baten geunden, gazteak, neskak, desordutan, eta, bueno, ba, baditut horietzapen onak, zain onak, ez? Ba, erritxiki batean, goizeko iruretan, ordu garai harretan, garai hartan, eskaini zitzen hori dela bida, bazen bat urte, ez? Kasi, zera, hogeita mapiku, kasi berrogei urte. Etzen emakumeik. Goizeko irureak iristen zian, isi erdani jotzen geunden, eta gure publiko guztiak gizonezkoa zen. Etzen emakumeik, ez? Mino, izan zen pixkot, bai, jendia mozkorra eta hurbiltzen zen, eta hasieran, jo, beldurtzen zuten. Bona, ber, badakizu, ja baduzu idea bat, jende mozkorra poste izanen den. Mino, eszenariot zaude eta eszenariotik bajatu, eta ja tortzen zaizkizun arte gainera, eta mairu urtetuzu, bai, gauzak erran benpin, bai. Eta, bueno, pues, mino hori neska guzti jari pasako zaiela, uste dut. Ba, gugine jotzea herri batera eta plaza zen, kristona, kriston, plaza zarra zen. Hundia zen. Jotzen hasi ginen eta zen inor plaza. Ba, ez dakite gaztetxean beste kontzertun bat zeon, edo ez dakite zeon inor, ez gazte eta ez zeldu. Eta pasazan mutil kuadrilla bat eta bota ziguten, ez? Erderazo bat ziguten, hori esan ziguten, jarri biluzik, orduan txebeteko ez duen plaza. Eta esatazu, jo. Ba, noski, momentu nomatizu mina, nazka. Baina guk hori nahi genuen, eta guk ondo pasatzen genuen hori egiten, orduan nahizte ostiko bat eman eta mina eman, horren gaunean berriroa hartu soinu eta beste leku batera egin bat zen. Musika eskoletan emakume pila bat daude, pila bat, eta gero ez, aurrera junala, adinean aurrera junala, ba, gez da gutxiago ikuste ditugu, ez? Eta segun ze eszenetan, gez eta gutxiago, eta segun da ze tokitan, geroz eta gutxiago. Guaz eginean jotzen, eta gero plazetan azaldu zienean, bai, Alaitz eta Maider, eta bai, Kristina eta Maia, buah! Jazinean bakarrak, emakume gehiago etortzea eta azaltzea plazetan, bai. Eta hor sortzen da beste gauza da, ez? Ba, kompetentzia, ez? Ze,
hori bai beti esaten zigutela, ez? Zuen kompetentzia, ez? Alkarren kompetentzia. Emakumea gehalako? Emakumea gehalako zen gure kompetentzia, ez? Hori, bueno, hori bai entzun behar izan dugula asko, asko, asko. Hori mutilekin ez da iten, hori neskekin iten da. Badirudi emakumeak plaza hartzen baldin badu, izan behar duela, ja, kalitatea handiko eta zarantzagabeko kalitatearekin ari delako. Ez, musikan edo instrumentu bat jotzen duelako, eta bar, eta gizonek jodesak ez den instrumentu bat ikasten duten bitartean, eta ikasi ala, ondo, oso ondo ikasi arte, ez? Egin dezakete hor ba, ikasketa prozesu hori oholtzan ere. Gizonei permititu zaizkie gauza asko oholtza gainean, eta emakumeok izan ditugun piropo honenetakoak izan dira, ba ez du hain gaizki egiten emakume izateko. Eta hori, bueno, bada, hori zakitan mikro, niretzat da, ja makro, makromatxismo hori, baina bueno, jende askok hori oso errex esateu, ez? Pentsa, euskal musikan ze gizona hotx dauden. Batzuk oso onak, baina beste batzuk. Ez dira, diot ez dira, instrumentu musikal bezala diote, ahots kor ez dira, baina ber, nortasun izugarria dute, eta zera bat sortzen dute, ez? Baina egia da, gizoniei ez aiela eskatzen jardunean ere ez dakize kalitate. Ondo pasatzen ari da, funtzionatzen du, zerbait komunikatzen du, ba, ongi etorria, ez? Oin behiratzen dugu eta esango dugu, bai, ausartak izan ginen, baina lehen esan izut, eski hori nahi genuen? Hori nahi genuen eta berdin zitzaigun zer esan edo zer kritikatu, ez? Abesturetun hori da abestuko, ikasten eginean, ez? Punkak edo beste esten alternatibo batzuk eman diguten aukera hoixe da, ez ez ezula izan behar, bueno, ba, diva bat kantatzen eta ba, oso artista gitarra jotzen, ez? Bueno, egin daitezkela gauzak edo musika egin daitekela ere ba bueno, pues hiru akordeekin eta boia pixka bat iten, ez? Demagun ez dutela ikusi bateria jole emakumezkoik. Baina ni badakit bateria jo dezake dela. Hartuta jo. Junda jo, esatzen zena. Ta apuntatu, ta ibili, ta ondo pasa, ta elkartu. Espazio publiko hartzen duen edo zein emakumeren kasuan, bere jarduna epaitzen da, bere jardunagatik eta gero bere gorputz jarreragatik. Dela jazkera, dela egoteko modua, dela loditasuna, dela... Ram, bai, berdin du. Ondo jo behar dezu, ondo kontatu behar dezu, guapatorri behar dezu, potola ez dezu egon behar, osea, hori dena, ez? Edo moja zara, edo puta zara, esan ez dago, ez? Ez, edo lodiegi zaude, edo argalegi zaude, esan nahi dut, bai? Edo gehiegi margotu da, edo ez da margotu, esan nahi dut, ez? Hor berdin duz zer egiten dezu, inoz ez da, ez ez du ondo egingo. Eta gaur egun ere bai, nik uste bat da hola baitare. Gaur gauza da, paso egiten dezu dala, ez? Osea...